Itxura tradizionaleko emakume gisa diseinatu zuen landa eremuan erabilitako arropa koloretsuekin eta buruan zapia zuela. Aste nagusia baino hilabete terdi lehenagotik hasten omen dira elkarlanean Maripuri Herrero eta Toño Baldibilso jostuna. Erraldoiaren egitura sortzen dute, ondoren burua eta besoak, eta ona, datu bitxi bat. Barrukoa belarrez betea du. Beti gorbeia inguruko larreetan ilargi betean propio moztutako belarronduarekin. Bizkaitik atera gabe jarraituko dugu, duela 58 urte, 1976ko abenduaren 10ean, 5 preso desagertu zirelako Basauriko espetxetik. Ies egin zutela pentsatu zuten guztiek eta beraiek bilatzeko operazio erraldoia jarri zuen martxan Espainiako poliziak. Preso hauek ordea 52 egunez egon ziren teilatuan edo ganbaran ezkutatuta behin betiko iesa prestatzen. 1976ko abenduaren 9 arratsaldeko 6:30 baino lehentxeago, presoetako bat etzen inon ageri eta ekonomatora irteten utzi dion funtzionarioa korrika joan da zaintza zentrora. Geratu zara, zuloa ikusi diozu eta ez dakizu zenbat darama. Horrekoz begiek irribarretik bezala, denak egin du gaurien, denak egin du gaurien. Bai, ies egin du eta batez, 2 zenbaketen ondoren berretsi eginda kontua. 5 preso desagertu dira. Nola gertaziteken ies egindako presoek soka bat jaurti zuten agintariei ies egin zutela sinistarazteko? Baina presoak ganbara batean zeuden tunelak egiten benetan ies egiteko, eta bertan pazientzia handia. Egunez lo egin eta zarata bakar bat ere ez ganbararen azpian gertatzen ziren tailerrekoek ez entzuteko, eta gau osoan lan egin atsedenik hartu gabe. Askatasuna metro batzutara, baina urtarrilaren 30ean preson 2 langile teilatura igo ziren eta han topatu zituzten. Amaitu zen iesaldia. Bagoazen abenduaren 10eko gertakari gehiagorekin. Gaurko egunez, baina 1901 literatura, fisika, kimika eta medikuntzako Nobel sarien lehen emanaldi ofiziala egin zen, Estokolmeko musikaren errege akademia zaharrean, Suedian. Eta urte batzuk beranduago, 70 urte beranduago zehazki, Pablo Neruda txiletar poetak sari horietako bat jaso zuen. Irudimen handiko olerkaria izan zen, eta idatzi zituen 53 liburuak estilo eta joera anitzetakoak dira. Hoietako asko euskeraz irakur ditzakegu. Ibon Sarasolak 73an euskeratutako Ozeanotik, Xavier Bovedak 2005an euskaratutako poemetara. Aizu eta gaur giza eskubideen mundu eguna da. Izan ere, gaurko egunez, 1958an, giza eskubideen aldarrikapen unibertsala onartu zuen Nazio Batuen Erakundearen Batzar Nagusiak. Aurten, adierazpenaren 76. urteurrenak agerian utzi du giza eskubideek prebentzio indar babesle eta eraldatzaile gisa duten boterea, batez ere, krisi garaian.
Tira eta beste egun ofizial bat ere badago egutegian, 97tik animalien eskubideen nazioarteko eguna ere ospatzen dute animalien babeserako hainbat erakunde eta elkartek. Barne pizti atera hadi, ez duzu behar inbeste blin blin, ringainean Mohamed Ali, bihurtu zara animali. Animal. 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 Senta la bestia del bosque, l'eco viu de la montaña, núvols grisos planolfos. Gaurko gonbidatok ere aurkeztu beharko ditugu, ezta? Bai. Gaur Maialen Telabide etorriko da Zuribeltzeko teklak sekzioa eskaintzera. Eta labankadaren bigarren atala eskiniko dugu. Unai eta Naia Mikel Laboaren disko argitaratu gabearen lapurreta ikertzen ari dira. Norote da lapurra? Gaur, pista gehiago. Eta Izortze Santin zientzialaria dugu gurean, hainbat gai jorratuko ditugu zeharo desberdinak, negazionismoa, autismoaren garapena batetik eta komunetako mikrobiomak bestetik. Orduan, pres gaude, gaurko saioari hasiera emateko. Eta maite dutak. Horiek ere kontatu behar ditugu, Entzuleok abenduak 10 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Julen Goikoetxe Orbegozo egunon. Aita zuei ere. Zuekin Goiuri ez Arandia egunon. Egunon. Zuekin Eire Maia Manterola egunon. Egunon. Oi, magumia, altzaburua, eostuna etortzen bare. Bai. Zaizkietan ari ziztuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 880 du. Zenbaki borobia, 880? Erra. Goizak 10 eta 19 minutu, abenduak 10, gula, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan, hori, ongietorri, naiz irratian zaretela. Bigarren kafean. Gabestuko dugu entzuten ez gaituzten entzat. Goizeko 10 eta 21 minutu, bai, labanka entzungo dugu Laster bigarren atala prest dugu eta bigarren atal honen bukaeran hasiko dira ere agertzen, susmagarrietako batzuk estenan. Susmagarriak akaso lehenengo ataletik ere badaude. Euskalo, zuek ikusi beharko duzu eta zuek entzun beharko duzu. Julen Goikoetxe Orbegozo, zure papera bigarren denboraldia, bigarren atalean dago, edo hirugarrenean esango nuke. Ez dakit? Gauza honak txarronarazi. Hirugarrenean. Eire ere hirugarrenean izango da. Iritsiko da, Laster entzungo dugu, baina lehenago maite duten tarteari egin bar diogu leku hemen bigarren kafean, eta
Gorkak dagoeneko idatzi digu, ari nahi zuek ikusten telebistatik, eske gu plataforma guztietan gaude, eta zuek telebistan YouTube edo Twitch edo horrelako aplikazio bat baduzue, telebistan ikus gaitzakezue, bai, horrela da, hantxe gaude zuekin. Egun hauetan zuek izango zeate ni animatzeko, nire maite duta da Durango, oraindik zer ederra izan dan. Gorka baina konta iguzu zer modu zaude, atzo zerbait kontatu zenigun, gero jakin dugu, jartuta zaudela, min hartuta, bueno, esai guzu nola zauden, Julen flojo, eire, logurea, animo, Julen kontatu txistek. Ez, zuen hobe beharrez. Atzo konpartitu inon kartela, Julen, ze kartel? Ze kartel? Manillares ez gorostegi. Ez dakit. Esan dezala, ze kartel elkarbanatu duen. Ez dut ikusi Gorka, ez dakit. Esango diguzu zer den. Zertaz ari gara? Bai, esan du. Hori izango da, larun bateko esan genuen, aipatu genuen. Daukagun kontzertu hori. Revival. Bai, aterako dugu burua uretatik, beste betirako 5 metrora sartzeko. Beste betirako, ez zuzan. Bendiken, 20 urtetara igual beste revival bat izango da. Edo 10 Ez nire, 20 ez, 10 ez. Ja, pereza. Asi gara. Honek pereza un dia mandit, atera kontu. Elo txagabea. Denak oztuta daude hortik doministiko bat. Gaur otzaiteu, Bai. Bai, da gero gauza, hotza egiten du, baina ez zaret erredakzionetan oso hotzerako prestatu zaleak, Baina hemen gustora gaude, Bai, hemen barruan, bai, hemen goxo gaude, baina gero kalean hotze egiten du. Baina ondo sekulak berokiekin da etorri gara? Gaur bai, gaina azken egunetan ez. Izaten da, gizakiak ikasten duela berandu. Bai. Bueno, bai. Tira, Gorkak esan digu ondo dagoela, batzuetan mina duela, baina ondo dagoela. Maite duten tarteari egin behar diogula leku esan dut, eta Julen goiko etxarpe gozu, zuri dagokizu lehenengoa. Esan duzu, ez dakit Gorkak edo nork esan duen, bere maite dutat Durango dela, nire gaurko maite dutez eta maite dutaren arteko hasiera bintzat, Durango da. Eta maite dutez lotuko du Durangorekin, ze igandean, bai, etorri ginen, guztia jaso genuen, kargatu genituen gauzak, eta etxera etorri ginen, baina, dan ezin ondo egin, eta etxera iritsi ordeko konturatu nintzen, giltza guztiak Durangon. Utzita, Durangoko hotelean utzita etorri nintzela etxera. Autoristura. Eta izaten da, momentuan etortzen zezula irudia nola irudi hori utzi duzun unea, giltzak kajoian utzi dituzun unea, eta ez zaizu etortzen kajoitik hartu dituzun une hori. Berehala ditu nuen, antxe zeuden giltza guztiak, eta atzo arratsaldean zegoen giro ederrarekin, giro zoragarriarekin, Durangora joan etorri bat egin nuen, giltza hoien bila, hotelean ez nituen 15 segundu ere pasa, baina tira, giltza guztia berreskuratu ditut, eta bueltakoan, deskubritu nuen musika talde bat, disko bat, Post Malone taldea, ez dakit ezagutzen. Nik genuen atzorarte ezagutzen. Eta ez dakit nola irakurtzen den, zuzenduko idazua kaso, baina F bat trillion izeneko azken diskoa gomendatu zidaten, eta gure entzunez etorren nintzen, eta izu, disko txarra iruditu zait. Eraz, maite dut ez da, eta maite dutan astuta. Nik maite dute Julenerarekin lotuko dut, bat baino gehiago dauzkat, baina maite dute ez aden, zer den. Atzo erabaki nuen, Durangon zehar nire beroki luze batean, eskuin bultxikoan zulo bat zegoen, eta pasa ditut Durangoko hainbat momentu, zera, han boltxikotik barrena, barroko forrortara edo dijoan txampon sorta edo giltzak edo jasotzen, eta bar. Eta bueno, hau da momentua, etxera iristerakoan, atzo arratsaldean pentsatu nuen, jose egingo dut. Badaukat etxean €50 zentimotan erositako 10 koloretako ari eta beste, ez dakit, hainbeste horratz, eta, bueno, nire konponketa txiki egiteko nahiko izaten da. Eta antxe, josi nuen, txukun, txak, dena ondo, eta non jarriko dute berokia, eta entzun dut, klink, giltzen zarata. Giltzak barruan zirela josi nuen eta itxi nuen Patrika. Eta ezin boboago sentitu. Bai. Empatizatzen dut, Giltzen kontua. Bai, giltza da dana hemen, Giltza dira, klabea. Ondo Julen. Gorka txistea nahi zituen, ez da? Bai, baina maite dut, ez jakitean noen eta zin momentutan ikasi dudan josten. Hau, ere, esan beharra dago, ez dakit ikaragarrizko joskuntzalanak egiten. Bueno, Instagramen jarri zenuen argazkia balin bada adirazgarri? Justu xamar. Instagrameko argazkian
Wow, nik ez dut ikusia, Ez duzu ikusi? Ez. Zaitiru ditu Bere lana. lanik onena. Txukuna, Hozkuntza lanik. Hortik ez ikusten ez Ez da ikusten, ez da A ber. ikusten. Bueno, Bueno, baina, saiozu baiet, bestela aserratu ingo da. Nizu, poltsikoa ondo itxita zegoen, kontuan egita... Mozti egin izan nuen aria etxera sartu izateko. Nik ezingo nun Jose, así que horrekin bakarrik ja. Bueno, kontua da nik izuela, inoiz josten jakin. Tutorial bat ikusi zu. Epa, june romatet, Ibar Gurenek dio, erabat ados, enun esan nahi, baino, erabat ados goiurirekin, ez da? Eskerrik asko. Ikusi nuen hor Frankensteinen monstruaren buruak baditu ba horrela josita. Kontua da, oain hobeto dago, baina lehenengo joskuntzan pasatzeidan zuloa azpi estimatu egin nuela. Enuela uste hain handia zenik. Eta aria jarri nuen, nahikoa zelakoan, eta ja, bukatu, korapilatu eta itxi, eta bapatean ikusi nuen, arago, beste zulotxo bat orainik geratzen zela. Bestari puxka bajarri, horren gainetik hasi lotzen, eta, bueno, pixkate, hola geratu zen, baina nire zikatriza hobeto lotuta dago, bai, Romatet, oixe, zure zikatriza. Espero behintzat. Ara, bat, orberonera, Romatet ere, hasi zaio, malizia. Bainere galdu duztu malizia hori ateratzen. Orbainetatik txisteak egite izan daiteke zerbait oso kontzeptuala eta oso metaforikoa, edo oso literala. Bai. Eta Juneren kasuan orbainetatik txisteak egitea oso literala da. Bai. Ez daiteke literarioa edo literala. Bere kasuan da literala. Eire Maia Manterola, zein da zure maite duta? Bueno, larun batean pasazan Leire Vargas, hemen elkarrizketa egitea. Eta bere liburua, bueno, Instagram ikusetetan gabe lekudanetan, baina ez dakit, ez ditola atentzio gehiagitu, o ez de pentsau hori eskuratzeik. Eta ikusi nun mai gainean zeola Durangon, hartu nun, eta nintzen pixka bat irakurtzen, eta liburu eta gaunitzen, egia esan. Eta banao, ez da garai baten ez dakatela inungo inspirazio iturriko, ez dakatela heldulekuik sorkuntzatik hasteko, edo beti eukitut, edo artistak edo letragileak asko gustatu zaizkitenak eta jarraitutenak, eta oantxeren momentu baten, hori, basamortu baten ongo banintzesela. Eta batean Leiren liburu horrekin topatu izana, lehenago juri izan diot, nik topatu inbertzen liburu honekin. Esaldi hori. Oso... Ez nekien, baina nik, ez nekien liburu hau behar nuela. Bai, no sé, eta bai. Eta hori, hasen ez pixat irakurtzen, eta atzore bai berrian argitaratu zen behakindako testu bat barkamene buruz eta alako buruz. Eta, egia esan, danak zentzu hartu dula emateu. Eta ez dakit, asko inspiratu dit, eta asko gustatu zait, eta hori bastante, ez dakit, Bernon hori sentitzea, berriz konektatzea zerbait egin, eta liburu horrek eta bere idazteko modu horrek, indit pixka bat horta itzultzea, eta horian ere maite duta. I could have put her first, tucked in my shirt and gone to church instead of staying out. Goiuri Zarandia, eta zure maite duta zein da? Begira, nire maite duta da, gaurko egun batez duela 15 urte, zehazkar pasatzen den denbora, ni antxen egoen eskolan, txintxo. Bueno, jo zen txintxo ez, biurrikeri bat egiten ari nintzen, eta zer guztu zea 15 urtetara ja delituak preskribatzen direla, ez? Bai. Bai. Bale. Ni ari nintzen, nire ikasgelako baten, errekuperazio azterketa egiten. Berak, hau da, inglesezko klasean geunden, eta mutilonek, etzuen gainditu, ohiko azterketa, eta orduan, berriro egin bertzuen azterketa, handik egun batzuetara, baina azterketa hori egin bertzuen, beste guztiok inglesezko klasea ematen genuen bitartean. Ulertzen da, ez, horraino? Bai. Bale, orduan, mutilonek arazak zuzkan inglesarekin, oso mutil jatorra, eta saiatzen zen benetan. Eta orduan, nire aurrean zegoen eserita. Eta orduan, bere azterketa pasazidan. Eta orduan, ni bere azterketa egiten ari nintzen. Berari pasatzeko. Hori da behintzat, gogoratzen dudan azkena. Ze, uste dut, baina ez nago oso ziur, hori egiten ari nintzela. Edo agian ez, ze ez naiz gogoratzen, zorabiatu egin nintzen. Zorabiatu egin nintzen ikasgelan, eta segurako odol putzua utzi nuen, betaurrekoak neuzkarako jantzita, eta betaurrekoak sartu zaizkidalako bekainean, kristala. Eta horregatik daukat, hemen, zauria Hor baina. bekainean. Eta nik ez nekien hasiera batean zer gertatu zen, baina ni esnatu nintzen ospitale batean.
herriko ospitalean. Ez nuen ulertzen, ze gertatu da, ze pasada, eta, orduan medikuek ere, ez dakigu ze gertatu den, eta zerketatzek egin beharko dizkizugu, eta probak. Eta, deskubritu zuten epilepsia nuela. Behintzat, atak epileptiko bat izan zela hori. Ordura arte diagnostikatu gabe nuena, baina, orduan diagnostikatu zidaten epilepsia nuela. Eta orduan geratu nintzen, gabonak pasatzen, aste pila bat, ospitalean. Eta, nire lagun guztiak, tortzen ziren, arratsaldetan, joan beharrean parkera, pipa jatera, edo taberna batera kolakaua hartzera, tortzen ziren arratsaldetan ospitalera, eta antxe egoten ginen. Orduan esaten genuen ospitala biakatu zela gure lokala, lonja, dena delakoa. Ordaindu gabe. Ordainduta. Badakize. Zergen bidez eta dena delakoa. Baina guretzat nera beginen eta ordaindu gabe. Nire gaurko maite duta da, ospitalean pasa genituen arratsalde horiek zerbait txarrarengatik zen, hori egia da, bainoan hain gustora egoten ginen arratsaldetan ospitalean beraiek bisitan etortzen ziren, ze bezala ni aspertu egiten nintzen. Eta antxe egoten ginen, eta begira, hori, egun horiek nire maite duta. Pena orduan disko betzera asistitzen. Uste dut oso ondo deskribatzen duela Goiuriren gabon haiek eta gaurko egunen arteko lotura. Ze gabonak badatoz, elurrare badator, oraintxe ikusten ari naiz, hemen gure estudioaren ondoan kalean 4 gradutara gaudela. Horrek esan nahi du, pixka bat altuago dauden giroetan, bihar ere temperaturak bera doaz, 2 gradu bat ostegunerako, minimak, 3 gradutan, horrengo egunetan, hemen Tolosa ingurua mintzat, eta horrek esan nahi du, inguruak zurituko dituela, Laister? Bai, euritarrako joera ematen badio behintzat, honezkero zurituta ere badira, Bazterrugari, Euskal Herrian, baina temperatura hoiekin euritarrako joera ematen baldin badio, behera xamar zuritu dezake. Ez dator alako euri joera, hori ere aldatu da. Unotan ematen zuen, eta orain badiru diezetz, eta ikusiko dugu. Maite dutekin amaitzeko, nik badut beste maite dut bat. Kontua da, eta entzulei kontatu harko diet, bihartik aurrera eta hilabete inguruz, enaizela bigarren kafearen mikrofono honetan egongo, urrunetik ere konektatuko naiz, zuekin maite dutak elkar banatzera, eta ziurrenik kronikaren bat ere egitera. Baina, ekainean hasi nuen dokumental bat amaitzeko asmotan, Mexiko iparraldera, Estatu Batuetako Texaseko muga hortara ere, eta gerora Kolonbiara, Bogotatik iparralde eruntz, eta Darien Goianean zehar Panamara heltzeko, eta, esan oraindik gauza batzuk ez dauzkat oso garbi buruan, baina hortzen abil, nire aipatu izuet, Tito Zamora nire fixarra bihurtu dela, azken egunetan erantzun edo, galdera askoren erantzun emateko gaiden pertsona hori, eta han ibiliko naiz migrazio krisiaren inguruko dokumental bat grabatzen, baina beti ere Ameriketara jotzeak sortzen du aspaldiko lagun pile batekin berriro ere biltzeko aukera, biharegan egingo dute goizean Bilbotik, Paris, Mexiko iria, arratsaldeko 9 iritsiko naiz eta dagoeneko badut plana Kondesan afaltzeko, eta horrengo gunean beste lagun batekin biltzeko, gero iparraldera joango naiz, iparraldetik erari zaizkit musikak bidaltzen, uste dut honek zure dokumentalaren giroarekin konektatzen duela, eta, dena nolait lotzen da, eta izango dira egun gogorrak, krisi migratorioan testigantza eta bizipena beti da gogorra, baina ara berean pakea ere ez da egin nola ematen didan, trenbideetan, tren gaineetan datozen migrantoien zai egote horrek, eta badaukat gogoa bertara joateko, beraz, manera maite duta, hori, beti ere Mexikoera itzultzea, Kolonbiara itzultzea, Amerika Latinara itzultzea gauza ederra dela, eta badudala gogoa, naiz eta, entzuleok, Goiuri ikusten badit behintzat, eta arteka konektatuko nahizen. Utziko jazu Goiuri? Ez. Zer dezu? Triste nagoela? Eski, klaro, faltan bota pilazu.
Ez da hori. Itxoine, barkatu, honek merezidu. Hau, epa. Zer hau zaki. Aizue, goizeko 10:37 dira. Juri triste dago, enau falta motako. Baina tira entzuleok, hori, ia bete batean gutxi entzungo dugula elkar. Gutxi entzungo nauzuela, hobeto esan da. Baina entzungo gaitu zuen nahi baduzue plataformetan, eta baita Labankada podcastean ere. Izan berrun, inigo gutxi entzungo dugu, baina unai asko. Hori da. Zuen detektibe gustokoenetako bat, Naia eta Unaiek jarraituko dut hemen Labankadan. Bigarren atala jartzearre gaude, ez dakidana da, baote duzuen, zerbait esan beharra, gure entzulek Labankadaren bigarren atala entzun aurretik. Nik ez. Ez, entzun dezatela. Entzuleok entzun ezazue, eta lehenengo atala entzun ez paduzue, ez dakit zer egin, baina entzuteko garaia bazenuten dagoeneko, eta hemen bigarren kafean. Bi bider eskaini dizuegu, beraz, hemen Unai eta Naia, euren ikerketarekin aurrera, Laboaren kaseta, zeinek lapurtu den asmatu nahian. Zumetaren estudioan aurkitu zuten kasetean agertutako kantuek osatuko dute. Kasete bat? Hainbeste rollo kasete zar batekin? Ixilik eoteko babua? Jode, bale. Orduan, Mikel Laboaren lan inedito bada hau. Asuntoa serioa deke, bakarrik hau. ¿Lapurtu? Nola lapurtu? No me jodas. Zerbait pasatzen ari da hemen. Labankada. Aizu, marka da gero, Laboaren disko bat lapurtu behar izan du norbaitek zure etxea erakusteko. Baina... Hasi beha. Ederra da. Oso zu da, Naia. Miss Marplen argazkia, Wes Andersonen pelien posterrak, viniloak... Zero pretencioso. Bida, Unai, zaukat potota turutetarako. Jesus, neska. Ez, benetan diot, Mikel Laboa hil balute bezala sentitzen naiz. Hombre, Naia, Laboa duela 15 urte edo hilko zen. Bai, badakit. Baina sentsazio zari naiz listillo. Ta no me jodas. 36 ordu pasa dira eta hemen inork ez du txintik esan. Gaur bulegoan dena bere horretan. Euskal Herriari azkar kontatu zioten bai, deskubrimendu historikoa. Baina orain, kasetea lapurtu dute. Ta denak, ixilik. Baina, nork lapurtu du? Norbaitek dauka, hori garbi dago, baina zertarako, non? Zure detektibesena pizten ari da. Bai, a ber, segi. Nere detektibesena behin piztuarazi zenuen eta begira nola amaitu zen movida guztia. Uste nuen kartzelean amaituko genuela. Bai, kartzelean. Martutenen Fermin Muguruzakin sarri kantatzen. Estoko iztuk pasatzen duen. Xo, pradalesek entute bali mazaitu liatu dula. Ba hori, kartzelan. Arkaitzkanoren hilketa argitu genuen eta bakarrik falta zitzaigun gu sartzea kartzelan. Azelana egin genuena. Naia eta Unai. Unai eta Naia. Ertzaintzak argituko ez zuen krimen ura argitzen. Egia da lan ona egin genuela bai. Azkenean lakarra komisarioa zure lagun eta guzti egintzen da. Ze fuerte, Zigun paketearekin. Esan izan, Naia eta Unai detektibe pribatuak. Hor genuen kriston proiektua eta kakita esintzen hon. Bueno, emaizkidazu eskerrak. Ze ezingo zenuke Donostiako antiguon pixua balokatu elkarren soldatadatik ezpalitz. Gozo zakatzen egongo ginen. Ez. Ez, klaro. Nola Euskal Herria Bronx bezalakoa dan. Bueno, nahi, ez dut hau gehiago atzeratu nahi. Zerrenda bat prestatu dut errudun posibleekin. Baina izu, zure laguntza behar dut ikerketa hau gauzatzeko. Ze ikerketa, Naia, ez hasi. Jo, Unai, ze nahizu, Mikel Laboaren disko argitaratu gabe bat lapurtu dute, eta zuk horrela geratu nahi duzu? Begira? Naia, zuk lana daukazu egunotan. Behingoz zentratuta zaudela, etzazu nahastu zure bizitza?
Eta ez da beste ona, ze badakit gero horrelako historiekin ze pasatzen Unai, den. stop. Paternalismo horrekin ez etorri berriro, benetan. Jode, paternalismo. Ja, oporrak eskatu ditut ja. Zuk ez daukazu ezer hoberik egiteko langabezia kobratzea aparte. Así que, xo, eta entzun. Lehenengo susmagarria, nire ustez, entzune? Peio reparaz. Peio reparaz? Nola peio reparaz? Hombre, Unai, ez que igual ustezu Mikel Laboaren kasetea lapurtu duela Pankorboko Mari Angelesek. Garbi dago euskal kulturaren ekosistemako norbaitek lapurtu duela. Nik oso garbi ikusten dut. Mitoara badator. Reparazek berak esan zuen gainera sorpresak zetozela. Laboa mito bat da gure kulturan. Ta zetak, samplen erregeak dira. Laboaren zerbait ineditoa disparatzen dute urtarriaren 3 eta bom! Nafarroarena flipatuta. Venga, zure txanda. Ez dakit. Gorka Urbizu. Ez galdetu zergatik, baino pegatzen dio. Beti iruditu zait tipo sinistro xamarra. Bai, hasi gea. Nola badakizun, Gorkak flipatu iten hauela, ala, zakura. Aizu, hau ikerketa bat da, edo zure filia eta fobien terapia da. Venga, ba, arrazoi duzu, bale. Gorka Urbizu. Eske, Unai, eske hau oso fuertea da. Mikel Laboaren disko inedito bat, bera hil eta 16 urte beranduago, ez dakit, zaizu iruditzen, da pixkat Irulegiko eskua bezala. Irulegiko eskuaren bertsio garaikidea. Buah! Tomas Lizarazu! Hala ere, ulertzen ez dudana da zertarako nahiko luketen. Mitoaroarena garbi ikusten dut, baina besteena... Durangoko euren salmentak ez izorratzeko? Laboaren diskorrek salmente ikaragarri izango luke azokan, hori garbi dago. Orduan Izaro. Gabonetako diskoarekin pelotazoa joko zuela imaginatu, eta bapatean agertu zaie Laboa hortzea, kompetentzia egitera. Izaro, Eta Jon Maia? Segidilla bat kantatuko dizut Jon Maia. Ez dakit nola esan, kantu bat gara baino, kantu bat gara gorik bal dago Laboaren, kanta bat hartu eta kantu bat gara egitea baino. Haze trabalen guasak gizona, kantu bat garenen kantuaren Laboaren kantuaren gara, gu gara kantu bat. Oso ondo ari zea, ni hemen lagundu nahien, eta zea, zu de risas. Bai, arrazoi zu barkatu. Oso ondo ari zara gainera. Baina ez dut lorik egin eta burua pixkat jondo daukat, ja. Uste telotra noala, Unai? Biargo izan arbizura joango gara eta... Txin, Laboa ipatu du Iker Gurrutxagak? Igoko dut volumene. Berri dituko jo, ezta? Hizketan hariko ginatekeenik. Zer esango dizuegu kantautore pasaiarra olatu aparretan dagoela. 18. aidanez horixe izango du izena Mikel Laboaren 18. diskoak. Zumetaren estudioan aurkitu zuten kasetean agertutako kantuek osatuko dute eta abenduaren 2 argitaratuko. Abenduaren lehendabizikoan beteko dira 16 urte Laboa hiltzenetik eta abenduaren 3 Euskararen nazioarteko eguna izaki, Zer da aurpegi hori? Aurpegia zuena, diskoa lapurtu dute eta estreinekoarekin, abonboi platillo. Nik uste kolatu intzaiela, Frentxaoar hori gaur bidaltzekoak ziren eta ziurrenik programatuta zegoen. Eta parte ez dakit elkarreko jende guztiak baute dakien gertatutakoa. Aizu, eta arbizura joateren esan duzuna? Serio hori zinen? Bai, uste non baitetik hasi behar dugula ikertzen lehen bailen, baina esan dizut nekatuta nago. Biarritze egingo dugu. Ondolo ino nahi. Gabon. Zurrunka egiten hasten bazara, sofara bidaliko zaitute? Baietz, Gabon. Unai. Zer? Itzali argia zure oe ondoan dago. Berak onartu du... Barkamena eta guzti... Argitu kasua! Naia, jazta, ametxetan ari zinen? Ze?
Hau nahi. Boa, ze bizarroa dena, sarduia agertu zaita ametxetan. Uste nun argitu genuela ia dena. Ai, ama. Hobe orduan esnatzeko kafea prestatzen badizut. Venga, heiki alperrori zortziak direta, oazen gosaltzera. Hortxe duzu kafe makina, nekatu aurpegia daukazu. Bai, ez dakit zure ikerketa giro hau den, Miss Marplen kartela edo zure Ibon Martinen liburuak. Baina nik, oparitu zenidan Agatha Christieren 10 beltz liburua horrekin amestu dut, etxe batean hor, denak itxita. And then there were none. Irakurri zenun, ez da? Noski? Ojo, nahi, eutxi ideia horri. Etxe batean sartzen baditugu denak, eta... Etxe batean sartu nor? Hoi, gure susmagarri guztiak. Txoin. Entzune, ze badakit. A ber... Gonbidapen bat izango da. Laboaren diskoaren estreinaldi pribatu baterako. Euskal eszenako egoarekin, ez du inork ez esango. Ta gainera, lapurrak zer egingo du. Ez joan? Ufa, ez. Disimulatu nahi badu honena joatea luke, baina nola egingo dugu gonbidapena? Badakit, bulegora joango naiz, zerbait aztu dudalako aitzakian. Lasai, ze engantzatuko diate, jak etorri zean zerbait egiteko. Eta momenturen batean elkarreko mugikorra hartuko dut. Ez da gehiek irabiltzen soilik mezu globalak eta spama eta olakoak bidaltzeko. Eta PDF bat bidaliko diet, gonbidapenarekin. Nik ezagutzen dut nekazal turismo bat alkizan, horre basoruntz joan da galduta, libre baldima dago, nik uste etxe guztia reservatu dezakegula eta bertan bildu. Eta denak bertan daudela, aterako dugu nor den lapurra. Bueno, hori ja ez dakitzuk oso errez ikusten duzu, nahi. Eskerrik asko, Hoixe da jarrera, bai gizona, olaxe, bai. Ano flipar, nik eman dizu dela ideia. Bai, noski, dena zuk egin dezu, bai, unai. Eskerrik asko ikertzaile txitgo horrena. Xilikeon. Bueno, gosaria prestatu dut. Dira batean osatuko dugu gonbidapena, eta martxan jarriko dugu. Bale. Baina zerrenda oraindik ez dugu zehaztu, eta gainera, naiz eta susmorik ez izan, badauzkat buruan nik izen batzuk. Izan litezkeenak. Ez galdetu zergatik, baina Odei Barroso? Eo lehen lierrekoa zanda, zea orain bele... Lide Errando. Hoi da. Edo esan ezineko Janire? Horrek emateu ez dula inoiz inorakatu baino. Ta, Inautelo Arrieta? Inautelo Arrieta ere, ojo, hori oso labua zalea da. Bueno, disko berria daukate Sunek, Janus Lesterrek... Bai, eta Odei Barroso esan duzu, eta berare ibili da zerbait berria prestatzen, edo instan ikusi dut. Eta kazetariren bat, zea mitiko Josein Etxeberria, edo naizeko Iker Gurrutxaga... Nik imaginatzen dut, oian bega saltxa honetan rollo, nekezal turismoan ongietorria egiten. Bai, zea, eta Jon Maiari paso ematen segidilla bat kantatzeko. Bai, mesedez. Denakan zain laboaren diskoa entzuteko, eta kaka. Denak bat izan ezik. Eta bat baino gehiago izan badira, Durangon euren salmentak eta protagonismoa ez kaltetzeko bildu direnek? Bai, Fuente Ovejuna. Duela 2 urteko eta gero, ni ez nau ezer karrituko da, hori egia da. Baina, grabadora itzaliko dut eta banoa badezpada elkarrera. Grabadora? Naia, joder, ze grabadora? Ez, ja hasigea, benetan ez dezu atxeden hartzen, zure podcast txoro horrekin hasiko zara berriro? Zu bai txoroa, enaiz hasiko, atzotik nabildena grabatzen. Joder, naia. Gure zaleek, hauxen nahi dute, ikerketa bat nola prestatzen den sumotelean. Naia, mesedez, hau ezin da publikatu? Txorotintzara, inork ezpadaki diskoa lapurtu dutela nola publikatuko dugu? Lasai, ez dugu publikatuko. Momentuz. Ze peio, 3. data egingo aldezu mituaroarekin? Ke ba. Beste Nafarraren oso bat igual beteko zenukete. Nahikoa iromen ari da izaten bidate egite utza. Así que nada, gainera urtarrilaren 5ean ebakuntza daukat, esan izun. Jon, bizi altzara oze martxa. Peio, zemuz. Txoi, taberna zuluan nagota. Esan, Jon. Aizu, zaldezu elkarreko gonbidapena laboan disko horren aurkezpenerako edo... Bai, oraintxe ikusi dut. Zu joateko altzara. Egia esan gogo handia daukat hori entzuteko, kristona iruditzen zait laboan diskoarena. Egitan, fantasia hutsa. Etzi da, ez da?
Alkiza tokitan geratzen zai, baina joan beharko, bai. Saltxa pixka bat eman beharko zaio gorputzari, ez, Maia? Aizu, alkiza gozatua gaina pinik eramateu. Ez nebeltzan abesten zunak? Ba, ez dakit, gero afari mokau bat edo ingo deu? Ados, seitan da, ezta? Bai, zeitan bai. Bale, ubikazioa badago hemen, ba, zirarte, gizon. Beharki peio, venga, besarkada bat. Beste bat bueltan, Jon. La Bankada. Korima Filmsek naiz irratierentzateko itzitako podcasta. Tramaren sorkuntza, Inigo Asensio, Goiuri Ezeiza, Irati Etxeberria, Imanol González eta Eiren Maia. Gidoia eta ekoizpena, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza. Muntaia, Imanol González Gurrutxaga. Audio postprodukzioa, Noiz Estudioa. Musika, Iñar Sastre. Esker berziak, Uxu Errazkin eta Nerea Loyola. Esaten nintzen Julen zuk heldu, ze bestela badirudi Unai eta Naiak jarraitzen dutela hemen. Ez, baina adi eta gustura entzun dute. Bai, Ona, ni ari naizian nire pelikula montatzen. Nire teoriak josten, ez dakit gero non amaituko du, urrengo bi pista, bi kapitulo entzun ditugu. Urrengoak akaso, orain arte egiten ari naizen edo josten ari naizen bideo honetan, biraren bat egin araziko dit, edo bai estatuko du bideo honean. Aurrera edo atzera, hortxe. Hori da. Horrengoz, ari naiz, kontatuko dizuet dena amaitzen denean. biarnaiz.eusen, naizirratia.eusen eta gara egunkarien izango duzue, pista berri bat. Hauia pista potolito izango da. Orain arte, erakutsi dizuegu kronograma moduko bat, kontatu dizuegu, laboaren disko bat desagertu eta auta beste, baina ja pixkat gaizkilean orden, lapurran orden definitzen joateko bidea edo, osatzen joango gara, eta ere pista hori elkarbanatuko dugu, beraz, egon zaitezte adi. Hemen txatean esan dute, non azalduko da? Bueno, Josein Etxeberria, ze grabadora, nahian ondao, non eskutatzen da grabadora? Ostras, Peio, gizon. Maia eta Peio ere gizon. Ikusten detenen Jon Maia esango diote. Pista. Nik Unairi galdera bat egingo nioke gustora. Ea, zenbat aldiz sentitu duen Naiaren grabadora hori hartu, eta mailu batekin txikitzeko goa. Jode, Naia, eske utzi jazure grabadora. Susmagarri asko agertu dira, beraz. Entzuleok, ostegunean 3. atala entzuteko aukera izango duzu, eta datorren aste artean atala, baina bien bitartean guk 2. kafearekin jarraituko dugu, eta 2. kafearekin jarraitzeko gainera, gure urrengo kolaboratzailea ere, agurtu behar dugu, baina Izortze Santinek badu, kantu bat dagoeneko beti ari ura aurkezteko barkatu, erabiltzen duguna eta mentxe daukagu. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, above and below. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, above and below. Gabonetako oporren atarian, 2024ko azken zientzia klasea izango dugu segidan 2. kafean. Duela egun batzuk, Jaime Mayor Orejak Network for Valuesek antolatu eta Pepek babesturiko topaketa batean egindako adierazpenetatik abiatuko gara. Negazionismoaren aurrean divulgazio zientifikoak duen garrantzia hitz egingo dugu. Ondoren, autismoaren garapena azaldu dezaken aurkikuntza batez ariko gara, eta, komunei buruz hitz egiten amaituko dugu. Beti bezala, Izortze Santin Gomez, EHUko Biokimika eta Biologia Molekularreko Departamentuko irakaslea izango dugu gidari. Izortze, egun honetan ongi etorri. Kaixo, egun ondan hori. Segundo bat Izortze, hemen nik ez dut aurrikusi aldaketat egin behar nola gure mailean, eta segituan agurtuko dugu Izortze Santin, behar bezala entzun dezazuen entzuleok. Orain Izortze Santin, egun on. Kaixo, egun ondan hori. Zer moduz Izortze?
Ba oso ongi, ja oporretako guakin, gabonak askari iristen dien. Hori da, ez da, hotz giro honekin oporru zainare gerotara nabarmen nagoa. Bai, ala da, bai. Izortze, Jaime Maior Oreja agertu zaigu berriz ere, nire imaginariotik ja atzera utzitako pertsona batzen, egia esatea nahi baldin baduzu, eta aurreko batean, sareetan agertu zen bere izena, eta horri askotan azaldu zitzaidan, egia esango dizut, ez nekin ondoegi zergatik agertu zen berriz ere, komunikabideetan eta sare sozialetan zergatik zuen horrelako presentzia, baina irakurri nuenean esan nuen, wow, ze haze agerraldia, eta esaten denaz, zen ezesia honetarako. Bai, bere linean, ez? Egia da, aspaldian ez genula zer jakiten gizon honetaz, nigo gogoratzen dut orain dela urte asko bat zegoela, jarraik egindako kanpaina bat zela Maior Oreja, Maior Sordera, nik ustot ala jarraitzen dula, ez? Belarri handi, baino benetan hitz egiten du gauza batzuetaz ez daukatela inolako logikarik, ez? Badiri kreazionismoaren aldeko apologia egin duela, han kongresuan, eta, zientzialari asko, bai estatuan baita Euskal Herrian ere, sare sozialetan atera dira esan ez, mesedez baino zer ari zara esaten, ez? Eta, bai, betiko lez, tontakeriak esaten. Hori da ez, sekulako zalaparta sortu da komunitate zientifikoan, eta asko izan dira, zuk esaten duzuna ez, esan duen hori ezin dela esan, eta horren kontratera direnak, izortze, laster amaikak izango dira, baina horrela, entzule itxak emango diegu, amutxoa jarriko diegu, zer esan du, Maior Orejak? Berak defendatu du, gero eta ikertzaile gehiago, zentzalari gehiago daudela kreazionismoaren aldekoak, ez, evoluzioaren aldeko evidentzia asko ez omen daudelako. Hori da esan duena, bai. Hortik abiatuta harimutur asko atera daitezke, baina guk gaur egingo duguna, izortze izango da nolabait ere, negazionismoaren aurrean, divulgazio zientifiko duen garrantzia aldarrikatzea, ez? Hori da, bai, ez, nik uste dut garrantzitsua dela. Nik uste dut gehienok ikasi dugula evoluzioaren teoria eskoletan, ez? Zorionez, eskoletan olako hauesak erakusten dizkigute, baina, horrelako adierazpenak egiten direnean, nik uste dut garrantzitsua dela zientzialariak pauso bat aurrera ematea, ez? Eta benetan, evoluzioaren alde dauden evidentzia zientifikoak azaltzea, jendarteak jakin dezan hori dela zuzen ere egokia den teoria. Gaur goiurizuk aipatzen zenuen, ez? Zuretzako hori egia da, garaibateko kontuak bezala edo bazirela ezuketzen nuela uste berriz ere horretara retoriko ginenik. Bai, nik pentsatzen nuen zela, historia hartuta, kronograma bezala, ez? Linea bat bezala, ez dakitze urtera arte, sinisten zela gauza batengan, eta gero zientziak eta nahiko oinarri erakutsi zituela beste honengan sinisteko, eta aurrera gindoa zela horrekin, eta ez genuela atzera buelta egin gordun, sinesa hitza iruditzen zait. Hau. Amutxo hori hor utziko dugu, kasi goizeko 11ak ere badira, eta albisteak entzun ostean jarraituko dugu, izortzerekin honen guztiaren inguruan. Alaxe, Oñatz Aizpuru agortuko dugu estudio zentraletatik, eta helduko diogu esan da bezala azken ordukoari Oñatz, egunon? Egunon bai lagunok, egunon entzule guztia. Duela gutxi Lakuako gobernuko enplegu sailburu Mikel Torresek adierazpenak egin ditu, hain zuzen Gasteizen ari direlako genero arrakalaren inguruko jardunaldi batzuk egiten, eta han esan du Euskal Autonomia Erkidegoan gaur egun emakume eta gizonen arteko soldata arrakala 17%aren bueltan dagoela, alegia aldea, batak eta besteak, oroar eta bataz beste kobratzen dutenaren artean, eta Lakuako gobernuak plan bat omen du negoziatzeko eta adosteko elkarrezketa sozialerako mailan. Dakizunez, sindikatu guztiak ordea bertan horrez daude. 2030ean desberdintasun tasa txikiena duten Europako 5 herrialdeen artean egotea nahi du Euskal Autonomia Erkidegoa. Dirudienez, gaur egun errenta aintzat hartuta, gizonezkoek bataz beste urtean 30.000 eta 85 euro kobratzen dituzte Arabizkia eta Gipuzkoan, eta emakumeek 29.714 beraz, esan bezala, 17%aren bueltako soldata arrakala dago bataren eta bestearen artean. Ikusita, gaur egungo joerak zeintzuk diren, eta nolabait lan munduak ere zer nolako bilakaera duen, uste du ekonomiaren bilakaera eta hazkunde horrek ezinbestean aintzat hartu behar dituela genero kontuak, eta zentzu horretan baipatzen ari garen genero bataz besteko soldata arrakala horren aurka egiteko
zenbait neurri iragarri ditu entzun duzuen moduan Mikel Torresek. Bestelakoan eta nazioartetik albiste kezkagarriak Lula da Silva zioan dagoela zainketa intentsuen unitatean dirudienez Burbuinean eduki du odoljarioa eta hala kasu honetan Brasiliako ospitalean sartu dute Lula da Silva esan bezala, dirudienez operatu dute, ebakuntza egin diote eta buruko hemorragia hori gelditzea lortu dute, etxean istripu baren bat edo beste izan duela, hori da nolabait iristen ari diren informazioak, momentuz larri dagoela, baina zainketa intentsuen unitatean ikusi beharko da zer nola atera den ebakuntza hori eta honek albo kalteak ote dituen eta Brasilgo egoeraren inguruan zer gertatzen den. Bestalde azkenik esan, Iruñean eta Arrotxapean azken urteetan hiriburuko etxebizitzen prezioak gehien hazi diren auzoa izaten jarraitzen duela. 24 hazi da bertan metro karratua Arrotxapean. Iruñean azken urtean gehien 2.428 euro bataz beste Arrotxapeako etxebizitzaren metro karratua. Esaterako Donostian 20 egin du gora aldezarreko metro karratuak 6.527 euro, pentsa 6.527 euro Donostiako aldezarrean metro karratua. Eta hain zuzen gutxien igo dena Irunen Santiago Mendibil auzoan, 3% hazkundea izan da bertan eta hori da behintzat balantzea bateran eta bestean eta Arrotxapeko datu hori, kasu honetan azken urtean metro karratua gehien Iruñeko Arrotxapean igo dela. Hauxe beraz lagunok kontatzeko genuena 11:03 minutu diren honetan. Eskerrik asko Oñatze Izpuru, guardiko 12etan informazio gehiago hemen naiz irratian, eta guk orain Izortze Santinekin jarraituko dugu hizketan. Tira Izortze, esan dugu, Jaime Maior Orejak aurreko egunetan esandakoen inguruan sakontzen hasiko garela, zuk aipatu duzu, evoluzioa, horri zenbateraino azaldu beharrik dagoen, eta hoien inguruan, eta teoria hori babesten duten, evidentzia zientifiko ez aritu nahiko zenuke. Bai, badez ere, pixka gogoraraztearen, ez? Azkenean teoria bat dagoenean, teoria bada, evoluzioaren teorianen inguruan kontsentsu zientifikoa dago, esan nahi dut. Egon daitezke, eztabaida txikiak ez, zenbait momentutan zer gertatu zen erabakitzeko, baina oro har, zientzialari guztiak, babesten duten teoria bat da, ez? Evoluzioa zer da, besterik gabe, izaki bizidunak, denboran zehar aldatzen joan garela, evoluzionatzen joan garela, ez? Eta esaten duena teoriak da ere, espezie ezberdinek arbaso amankomun bat partekatzen dutela. Hori izango litzateke, teoria horren bi ardatz nagusiak, ez? Eta horrek babesten dituzten evidentzia zientifikoak, egon gintezken hemen orduak eta orduak horren inguruan hitz egiten, ez? Baina, ditugu erregistro fosila, nik uste dut erregistro fosilak ematen digula, azkenengo 3.500 milioi urtetan evoluzioa nola gertatu denaren froga, nola bait, ez? Hor badaukagu zerbait deitzen dela, tarteko ezaugarriak dituzten egoerak, ez? Edo fosilak. Zer esan nahi du horrek, gu daukagu arbaso bat, eta arbaso horren azkenengo ondorengoa, ez? Eta horien tartean eman diren egoerak behatu ditzakegu fosilak begiratuz, ez? Eta horrek, izaki horrek evoluzioan zehar eduki dituen aldaketa anatomikoak, molekularrak, zelularrak aztertu ditzakegu nolabait, ez? Horren adibide bat izan daiteke erreza, izan daiteke tximinoetatik izakietara nola iritsi garen, baina badaude bestelako adibideak, baleekin adibidez, ez? Baleak hasiera batean, orain dela 50 milioi urte, sudurzuloak kranioaren aurrekaldean zeukaten, behiak eta ardiak bezala, ez? Gero 25 milioi urtetara beste arbaso bat sortu zen edo evoluzionatu zen, eta kasu horretan kranioaren erdikaldean zekaten, eta gaur egun ezagutzen ditugun baleek, dauzkate sudurzuloak kranioaren goikaldean, ez? Orduan hor evoluzio guztia, anatomian eman den evoluzio guztia ikusi dezakegu fosilen bitartez. Hori izango litzateke igual, esan dezagun, evidentzia zientifiko garrantzitsuena, erregistro fosilak, ez? Badaude beste batzuk, segurazki homologiaz hitz egiten entzun duzue, ez?
Eta homologia esan nahi du, espezie ezberdinak arbaso amankomun batetik baldin bagatoz, gure artean antzekotasunak partekatzen ditugu. Ez? Homologoak, edo homologiak ditugu. Ez? Homologiak izan daitezke esan bezala anatomian, enbrioiaren garapenean, geneetan, eta asko erabiltzen da geneen homologia. Ez? Adibidez, gizakion eta txinpansen artean, geneen homologia 99%koa da. Ez? Baina adibidez, gizakion eta hemikordeen artean daukagun homologi genetikoa 170%koa da. Eta hemikordeak zer dira? Imaginatu dira, itsasoan bizi diren txitxare batzuk, begiak ez dituztenak, eta ura filtratzen dutenak elikatzeko. Eta horiekin 170%ko homologia daukagu. Orduan horrek zerbait esan nahi du. Bai? Eta gero ditugu baita ere, eta nik uste dut garrantzitsua dela, denbora eskala batean behatu dezakeguna eman diren eboluzio prozesuak, ez? Animalia, landareak, inguruneari adaptatu direnak, eboluzio genetikoan bitartez, eta gero aldaketa fenotipikoak eragin dituztenak. Orduan, evidentzia zientifikoak ikaragarri pila daude, ez? Eta kreazionismoaren aldekoak badakizu zenbat evidentzia zientifiko dauden. A ver, bat? Zero patatero. Sorpresa! Orduan, nik uste dut, arrazoiak baditugula, ez? Evoluzioaren teoria babesteko. Izortze horrela, komunitate zientifikoan zabiltzatenok, eta elkarren artean, zientifikoen artean hitz egiten duzuenean, horrelako zerbait agertzen, horrelako albiste bat, horrelako adierazpen batzuk agertzen direnean, ez dakit, amorrua, nekea, dena batera, zer sentitzen duzue? Baitu, hasiera batean pentsatzen duzu, baina zele lokeri da hau, ez? Anekdotikoa bezala hartzen dezu, ez? Gero, fondoan dagona aztertzen dezunean, ikuste dut kontua larria dela, ez? Hemen evoluzioaz ari gara hitz egiten, baina existitzen dira beste zenbait prozesuen negazionistak, horiek bai mina handia egiten dutenak, eta adibidez aldaketa klimatikoen negazionismoari buruz hitz egin dezakegu, ez? Edo COVID garaian birusa existitzen zela negatzen zutenak ere, ez? Orduan, azkenean hori ardura sartzen dezu, ez? Azken finean, evidentzia zientifikoak ukatzen dituztelako, zientzialarien lana nolabait albo batera uzten dutelako, eta hori batez ere interes propioengatik egiten dutelako, ez? Orduan, kasu horretan, kezkaz hartzen ditugu horrelako adierazpenak. Eta pentsatzen dut, zuek ere lehengo jurik epatzen zenuena, ez? Ez zuen buruan erakaso egongo dela, horrelako gauzak ez dira gehiago gertatuko, baina ikusten da, aldian behin agertzen direla, eta hauek ez direla nolabait ere kasualitatez gertatzen diren gauzak, hori momentu honetan horrela egitearen autuaren atzean, badagoela, ez dakit, estrategia bat edo helbururen bat badagoela, asmoren bat. Argi eta garbi, nik uste dut azkenean egin nahi dutena da, zientzialaren prestigioa nolabait, zapuztu, ez? Zatute, eske zientzialariak oraindik ere ez daukate argi evoluzioa eman ote den, ez? Agian kreazionismoaren aldeko zientzialari asko daude. Ez, barkatu, baina kreazionismoaren aldeko zientzialariak ez dira existitzen. Ez dago evidentzia zientifikoa eta zientifikoak, zientzialariak, evidentzia zientifikoetan oinarritzen dugu gure adierazpenak egiterako orduan. Orduan, azkenean da hori, ez? Hau igual lelokeri bat irudi daiteke, baina horren atzean dagona, ez? Larria nik uste dut. Orduan, estrategia baten baitan sartuko nukenik, bai. Akaso baikortasunerako bidea ematen duena da, erreferente bezala Jaime Mayor Oreja baldin badukate, non aukeratu gehiagirik akaso ez daukatela, eta denbora tarte batean, akaso horregoteari ere utziko diotela, hori izan liteke aukeretako bat, baina hori... Beste batzuk agertuko dira segurazki, Zoritzarrez. Zoritzarrez. Izortze, gai ez aldatuko dugu, eta segidan, autismoaren inguruan egon diren azken garapen edo aurrerapenen inguruan hitz egin nahiko zenuke? Bai, Nature aldizkarian publikatu dute artikulu bat, ez? Autismoaren oinarrian egon daiteke kausa genetikoa azaltzen saiatzen dena, bai? Badakizuten bezala, autismoa ohiko egoera bat dela esan daitekez, 100 pertsonetatik batek eduki dezakelako, ez? Espektroa oso heterogeneoa da, eta berez uste da, genetikoa dela, ez? Horren oinarrian genetika dagoela. Baina egia da, kasuen 20% bakarrik argituta dagoela, ez? Eta hor bai
lortu dela gene bat autismoaren garapenarekin lotzea, baina kasune 80an ez dago argi, bai, kausa genetiko hori zer dan. Orduan, ikerketa honetan aurkitu dutela da, CPB4 deitzen deneko proteina neuronal batean, dagoela mikroexoi bat, besterik gabe dela genomaren sekuentzia txiki bat, 24 nukleotidotakoa, delesionatuta dagoela. Bai? Eta hori gertatzen denean, proteina honek agregatuak sortze ditu, eta agregatu horiek guazen esatera, likido izatetik solido izatera pasatzen direla. Orduan, metatzen dira, ez dira errez desegiten estimulo neuronalen bitartez, eta orduan, garunaren garapenean parte hartzen duten gene askoren desregulazio bat sortzen du. Bai? Orduan hori izan daitekela hain zuzen ere, proteina horren agregatu horiek sortzen duten kalte hori eragin dezakena autismoaren garapena. Orain arte, hori, dauden kasuen 80% hori nolabait azaldu dezakeena. Bai? Eta garrantzitsua da batez ere, ikusi dutelako, nukleotido sekuentzia hori sartuta, zeluletan sartuta, proteinaren funtzioa berreskuratu daitekela. Bai? Eta agregatu horiek solido izatetik, agregatu likidoagoak izatera iritsi daitekela. Horrek esan nahiko luke, etorkizunean, eta hau zuhurtziaz esaten dugu, etorkizunean agian, nukleotido horiekin jolastuz, edo nukleotido horiek zeluletara sartuz, autismoa nolabait errebertitu ahalko litzatekela. Bai? Saguetan, hasiko dira zenbait esperimentu egiten, baina, hau da, epe ertain luzera garatu daitekeen zerbait, bai? Hori da ez, albisteak horrela entzun da, albiste potentea dirudi, baina zuk esan duzu, zuhurtzia behar dela, hemen izortze askotan aipatzen dugun hori ez, hemen oso ondo dago horrelako aurkikuntzak egitea eta horrelako garapen bideak jartzea gauza ederra da, egin beharra dago ezinbestean, baina honi segida emateko guztiok dakigu zer behar den. Dirua behar dugu, ikerketa egiteko hori lehenengo gauza, eta gero, lan asko, esan bezala saguetan hasiko dielako zenbait esperimentu egiten, eta ikusi behar da gauzak nola doazen, ez? Horregatik, berri ona da, baina beti bezala zuhurtzia azaldu behar dira gauzak, esperantzak bere tamainan emateko horrelako gaixotasun bat pairatzen ari diren pertsonei eta haren familiei. Hori da, horrelakoetan egin behar den bezala, baliebide jarri, eta utzi jendeari lasai itzalean pakean, eta gero emaitza daudenean, argitaratuko dira. Eta bukatzeko, izortze, gai nolabait ere, beste estilo bateko gai batera joango gara, eta ez dakit, dokumental baten izenburu edo orkesten hasiko bagina bezala, gure komunetako faunaren inguruan hitz egingo dugula esatea ondo dago? Nik uste ez ondo dagoela. Fauna txikia, bazen esatea. Ikerketa bat egin dute, ez? Gu badakigu gaur egungo gizakiok denbora asko pasatzen dugula barnealdeetan. Lanean, irratian, unibertsitatean, eskolan, bai? Eta gutxi aztertzen da, ingurune horretan dauden fauna, esan dezagun. Gutaz gain, ze beste fauna dagon leku horietan, ez? Eta egin dute ikerketa bat, eta egin duten izan da, komunetan aurkitu daitezkeen bakterioak eta virusak aztertu. Bai. Denok daukigu komunak oso leku esea diela, eta bakterioak hazteko oso leku aproposa diela. Bai? Eta izan ere, ikerketa honetan ikusi duten nahi zuzen ere, dutxetan eta hortzetako zepilotan, genekiena, bakterio asko daudela. Dutxetan, uretatik bertatik datozen bakterioak, eta hortzetako zepilotan, gure ahoan aurki daitezkeen bakterioak aurkitzen dira batez ere. Baina ikerketa honetan, aurkitu dute zerbait oso garrantzitsua izan daitekena, eta bakterioaz gain, bakteriofagoak aurkitu dituztela. Ez dakit bakteriofagoak zer diren dakizuten? Ez. Nik ez. Ez da nik ere. Bakteriofagoa dira, bakterioak infektatzen dituzten virusak. Bai? Eta virus horien bakterioak infektatzen dituztenean, bakterioak akatzen dituzten. Bai, orduan hori ikusi dute, bakterioekin elkar bizitzen, bai dutxetan, zepiloetan, eta bakteriofagoa daudela. Konkretuki, 600 espezie o mota ezberdin aurkitu dituzte. Bai, pasada bat. Zergatik dago garrantzitsua? Ikertzaileek esaten dutelako, nolabait, olako komunetan edo bestelako lekuetan aurkitu daitezkeen
bakterioen kontrola egiteko, bakteriofagoak erabili daitezkela, ez? Ez ditugu nahi, bakterioak kaltea eragin dezaketelako pertsonei, guazen lekuietan bakteriofagoa jartzea, bakterioiekin bukatzeko. Orduan, bueno, ikerketa interesgarria, ez dakit noraino eramango gaituen, baina, bueno, bai, fauna asko daukagu gure komunetan, gure zepillotan, gure dutxetan, beraz, Bale, orduan, esan dezaket, ja naizela bakarrik bizi, ez? Hala. Pentsatzen nuen nuela pixukiderik, eta guain, zera... Hori izetera ninduen, hor lehen ere bazegoela goera hori, baina entzulak ez ditaizela larritu komunean ez dakize fauna daukatela edo ez dakize oianeko fauna daukatela, lehen ere hortzegoen hori. Hortzegoen. Hori da. Beraz, Jakin bagenekien, baina ez genekien hainbeste mota ezberdin zeudenik. Jare, etxean pixukideak beti izan dituzu, ze inoiz organikoaren poltsa horretan konturatu. Nahi baino mugimendu gehiago zegoela. Beraz, baina, bueno, pues orain beste pixukide mota batuta zari gara, eta pixka sofistikatuagoa. Etxeko bigarren egon gela, komuna, jendearekin egoteko espazio bat. Honek, akaso horrela jarritzen badugu, pixkat gaizki amaitu dezake, beraz, akaso honena izango dugu, bere horretan ustea, eta honek bilakerarik baldin badu, datorren urtean ere, 2025an izortze Santin Gomezekin jarrituko dugu, bigarren kafean aldian behin zientzia klasea gartzen, eta jarrituko dugu hildo honetatik edo beste batzutatik. Izortze Santin, mila esker gaur ere gurekin izateagatik, aprobetxatu oporrak, deskantzatu, eta hurrengo urten ere izango du elkarren berri. Bai, mila esker zuei, agur. Zain izortze. Can't be stronger than life itself. We can be solid, but hardly make a dent. So I'll be a full-on child for a while. People keep talking about how pots don't melt. No, we don't. Floating Parade honekin egingo ditu hurrengo 2 minutuak. Entzuleok eta segituan Maialen teiabide gurean izango dugu, txuri beltzeko tekletan murgiltzeko, eta arekin gaurko gaiari heltzeko. It's cool to croon. Edo horrelako zaraita oskatzen da croon, ez da? Count all your blessings, my mother said. Don't keep repressing a heart that's heaven sent. Fall on my knees to the sky for a sign. And I'll reach to that floating grave. Don't wait.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 11:22 minutu izango dira 5 segundu barru, hementxe zuzenean naiz irratian bigarren kafean, eta gu dagoeneko hementxe prest musika giroan murgiltzeko, eta esango nuke, joan den astetik onera, gaia ere aldatu zaigula, erabat, baina txuribiltzeko tekletan leku eta tartea, beraz, aurkeztuko dizu segiton Maialen Tellabide. Thank you. And now it's your turn. We have a big Broadway producer with us tonight, Mr. Gordon Miller. So if you have any talent, come out, wherever you are. Want to try it? Sure. Who knows, I may be a star. Not bad. I would like to teach you. Baby, if I could only reach you. You'll get to be a crooner sooner if you sing instead of cling. Spread out, give your elbows a rub. Come on, how about you? Not me. I can't carry a tune in a tub. Well, thanks for trying. Every country yokel can be vocal. Lady, that's a lie. Negu jertxea lepo ondo estaltzen duen horietakoa jantzita etorri da Maialen Tellabide gurera. Eski kristonota itzen, no? Bai, negua hemen da, eta haizu bere tokia ere egin bartzaio, eta bide batez jertxei ere, gure bizitzetan ere, dagokien tokia. Bai, eta jertxeu mantentzen dut koloreak gustatzen zaizkitarako, baina motza agatzen zait alde guztitatik. Baina koloreak gustatzen zaizkit orduan ez dut bota. Motza, besotan ez, baina igual... Bai, besotan bai. Bai, gerriak ez ditu ondo egi estaltzen. Hori da, bai. Eta besoak ere, beso luzea naiz, eta orduan, baina gehiago gustatzen zait orduan ez dut bota. Musika goxuarekin zatoz gaur. Bai, pixkat zorni zuen, azkeneko piaste. Baia. Bai. Konpentsatzeko. Entzun dezagun. I wish I knew. Yes, I pursue. Barkatu goiur. But who am I pursuing? Chances are that I won't find a bride. But it won't be because I haven't tried. Nor uste dezu edala? Nik badakiten den. Bai. Nik uste nuen ere bai, baina... Bueno. Baina ez da izango orduan. Ez dakit. Nik Sinatra zala uste nuen. Bai, Sinatra da. Sinatra 54ean. Oso gazte, 29 urte ustez zitula. Ze guapo, Goiuri. Maravilla, bai, dena. Musika, estiloa, dena. Ze elegantzia kantatzen. Eta eguraldi honekin ebai, hobeto. Hori da, eta zema gomina. Hobeto sartzen da eguraldi honekin udara baino. Sinatra udaran entzuten da, baina... Baina askoz... Ez. Gure imaginarian oso negutiarra da, ez? Bai. Urrezko hamarkadak New Yorkeko plaza hotela, kanpoan elurra. Udazkena edo negua. Kanpoan elurra egian. Bueno, Fly Me to the Moon bastante urte guztian entzun daiteken kantua, ez? Baina Oton in New York adibidez. Bai. Baina askoz gehiago... Bai. Bueno, pues gaur krunerren inguruan naiz betitzegin. Diala abeslari oso suabeak, oso melosoak, pixkat empalagosoak ere bai, dana esan behar da. Eta naiz eta denbora laburrean izan zuten arrakasta, esan behar da, oso hamarkada gutxitan, baina euren abesteko estiloak eragin handia izan du ondorengo abeslari guztitan. Bai rock and rollekoak, bai popekoak, bai danak. Eta esan daiteke igual ez dela inoiz galdu guztiz krunerraren figura hori. Eta bueno, pixka bat estilo honen nondik norakoak nahi izkizuet esplikatu. Ze da zerbait danok entzun deguna eta hori dana noizbait, baina ez dugula ubikatzen ez denboran, ez espazioan, ez inun, eta beraz alpena dauka. Murgilduko gara barkatu, krunerren giro honetan.
ematen du pixka bat horrela hitz egiteko, ez? En plan, irratia. Ez, osea, pixkat irratia horrela iteko ematen du musika honek, baina bueno, sin más, barkatu. Honei bintzat, baina bueno. Zer dia croonerrak, zer esan nahi du? Tituloan jarri detena lo de It's Cool to Croon, croon aditza da inglesez, da literalki esan nahi du suabea besteko modu bat, besterik gabe hori da. Osea, besteko modu leun eta xuxurlaria, oso intimoa, eta ezaugarri horiek betetzen dituzten abeslariei, pues esaten zaie, croonerrak diala. Eta teknika oso delikatua da, danez berda, oso ekspresiboa da, eta entzulea unkitzeko gaitasunagatik bereizten da. Hau, inork inoiz abestu dizue metro bateko distantzira, mikrofono gabe? Zuk ikusten duzu, enagoela urdun, ba ez. Eta norbaitek abestuko balit, hau, belarrira mikrofonorik gabe metro batera, urdun egongo nitzake oraitxe, baina dentea bide. Ja, bai, lortzen dut. Baina... Uste tezen la jarraitu. Tu matxizat, igo ya! Ez, bueno, baina pixkat efektu hori da, croonerrak egiten dizun efektu hori da gertutik abestearena. Eta gertutik abesteak dakan efektu hori, pues, entzulea pila bat unkitzen du, ez dakit nik, uste lehenago kontatu izan ditela, abesbatza batek abestu dit aurpegira metro bateko distantzian, eta negarrez hasi nintzen. Osea, ze gehiegi da. Osea, jasotzen duzu vibrazio hori dana, eta gehiegi da, eta igual ni naiz moñas bat naizela, eta segitu nunkitzen naizela, baina ondo abesten baldin badizute, ze, klaro, gaixi abesten baldin badizute, zuzara metronomo klasikoak bezala. Ze ba? Bakizu nola egiten zuten ez? Klok. Klok. Alde batera eta bestera. Izan zitezke oso moñas, edo ikaragarri hater moñismoarekin. Bai. Ez daukaztu tarteko espazio hori. Bueno, es que sentimendu... Beti bitean. Sentimendu oso bizterala da, orduan, pues, bai gorrotoa eta bai moñismoa, pues, hori, ertzetan daude. Bueno, edozin kasutan, da efektu hori. Entzun dezagun, quizás, danok ezagutzen degula. Danok ezagutzen dugu. Baina, segundu bat behar dut, harrapatu nauzue pixkatola relajatuta eta... Bai, efektua da. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes. Quizás. Bueno, pues igual hau da, dakagun adibide, hola, inmediatoena, crooner batena, ez dakit. Nat King Cole, bai? Osea, bere diskoren bat entzun bali maizute, pues da estilo hau. Por cierto, Natalie Cole gomendatzen dizuet, Nat King Coleen alaba, tremenda singer, benetan. Kristona abeslari hona gomendatzen dizuet, besterik gabe. Noizkoak dira croonerrak, noiz jaiozian edo noiz hasizian sortzen croonerrak. Pues bueno, igual lontan Iñigok eta Julenek, eta bueno, igual Goiurik ere bai, aldiate lagundu, jaiozian kondensadorezko mikrofonorekin batera. Epa! Osea, aldi berean, urte berdinean. Buah! Eta gainera, harreman zuzena dauka honek. Historia kontatuko dizuet pixka bat. Ordura arte, grabazio akustikoak egiten zian, eta intentzian metalezko kono handi batekin. Eta orduan, abeslaria behartzan oso potentea izatea, kriston volumenarekin abestea, zer estela kono horrek ez zitun hartzen uin hoiek, eta gainera hartzen zitunak ere oso kalitate txarrean edo oso fideltasun baxuarekin hartzen zitun. Eta orkesta ere entzutezan, pues, nahiko pobre. Eta gainera jartzen zidan danak horrela, argazkiak ikus ditzazkezute interneten, jartzen zidan danak horrela korro txiki baten, konoan gandik supergertu, eta nahi zutena lehenengo planoan entzutea, zegon konoaren praktikamente, aurrean, eta abeslariek askotan ia burua sartzen zuten konoaren barruan, pentsa. Ba, grabaketa elektrikoa etorri zanean, eta batez ere mikrofonaren sorrera etorri zanean, ja abeslaria etzan beharrezkoa hain potente izatea, eta mikrofonoaren gandik oso gertua beste zuten, xuxurlatzen. Murmuro honekin eta detaileak jaso zitezken, eta batez ere ahotsaren matiz guztiak hartzen zitun. Eta orduan jaetzan beharrezkoa, Jesu Kriston ahots potentea ukitzea besteko, baizik eta zure ahots normalarekin edo bularreko ahots
justu batekin, ondo entonatzen eta polita besten jakitearekin nahikoa zen. Eta horregatik, krunerrak datoz mikrofonoaren jaiotzarekin batera. Kuriosoa da, gainera hori, urteak aurrera joan nala, teknologia ere aurreratzen juntzala, mikrofonoak ere hobetzen joan zian, eta krunerrak ere hobetzen joan zian. Eta geroz eta gehiago zian, eta jolaste zuten mikrofonoaren distantziarekin, gertutasunarekin, konsonanteak, vokalak, efektuak, guzti hori. Orduan, kruner bat ezin da izan krunerra mikrofono gabe. Bai, hor dator, da teknikaren parte mikrofonoaren erabilera. Bai, kuriosoa da, bai. Eta, hau da, pues hori, 20. hamarkada, ez dela esan, ez hamarkadatan gabe. Hori galetu behar nizun zenik ez dakit kondensadorea noiz jaio zen. Oin dela 1 urte. Bai, Bulta hortan. Hoi da, bai, ez dakidan 1993 horrelako zerbait kondensarezko mikrofonoaren sorrera, ez baldin manabil oker, eta lehenengo abeslariak, lehenengo krunerrak 1930 pikokoak dira, bai, uste orain entzuten gaudena, I care for her and she cares for me, da Whispering Jack Smith, whispering dela xuxurlatzea, inglesez, Whispering Jack Smith, 1925 aiga entzuten. Out on the lawn, we carry on until it's time to go home. When she says, honey, hold my money, it's plain to see that I care for her and she cares for me. Now I've seen silly willies acting silly before, but none were half as silly as this Willie next door. When you say hello, how happy. Haukate rollo. Ola hiru garrantzitsuenak garaiontakoak estatu batuetan, Art Gillam, Whispering Jack Smith entzuten nahi gana, eta Little Jack Little. Izenak dira hain ikonikoak edo hain tipikoak eolako zerbait, ez? Oso estatu batuarrak. Baita ere esan behar da, pop izarrak bilakatu ziala, irratiari esker, irratiak ere arrakasta handia eukizun 20. hamarkada hontan, zerbait nahiko zabaldua bilakatu zen, eta, hiru artista hauek batzuk iparraldean gehiago, beste batzuk hegoaldean gehiago, baina arrakasta handia izan zuten. Eta garatu zen, 30. hamarkadan bai, jarraitu zuten abesten, eta hori dana. Justo hain, entzuten nahi gehan hauek, tenoreak dira, alegia gizonen tesituran altu daudenak, ez kontratenoreak, ez dakit gogoratzen zeraten, hortaz hitzein genunean, ez da hori, tenoreak, besterik gabe. Banda oso txikia daramate, eta oso atzean dago entzun dezakegu. Lehenengo planoan mikrofonoa dago. When we're in the park, we walk for hours, paying no attention to the flowers. Out on the lawn, we carry on. Baitare, esan berda, euren arteko kompetentzia handia zeola, bakoitza diskatxe ezberdin batean, kesi Columbia Records, kesi ez dakiz zer, ateratzen zituzen abesti berdinak egunetako diferentziakin. Eta hor zegoen, ez dakit, horrelako kompetentzi raro bat, abesti ezberdinak kaleratu berdian, eta bakoitza bere nortasunagatik edo desberdintzea, zan produktu oso bat. Eta zan, batek saltzen dizu, ez dakit, nola esan, jogurra naturala eta besteak ere bai, baina azukrearekin, ez dakit, produktu berdina saltzen zizuten. Eta baita ere, justu abeslari hauek, komedia, komila askoren artean, egiten zuten, ez dakit fijatu zaten, entzun dugun ontan, zati batzuk hitz egiten dago, orduan, entzulea interpelatzen du zuzenean, entzulearen gana zuzentzen da zuzenean, eta badaukate, horrelako, ez dakit, teatralizazio moduko bat, abesterako moduan. Eta horregatik baita ere oso kritikatuak izan zian, edozein, jaiotzen dan edozein estilo berri bezala. Ze gizon emaskulatuak ziala esaten zitzaien. Wow. Bai, ez ziala nahikoa maskulinoak, euren abesteko modu lehun goxo honengatik, eta bueno, oso kritikatu, baina arrakastan izan zuten, así que bueno, kritikak hortxe baitare esan behar da, ez dakize obispo honen kritika zala. Sanet. Ala muzko lekut iztorla kritika. Zer zilegitasun daukan. Sanat kritikak zian alderdi kontserbadoreetatik, edo gizartaren alderdi kontserbadoreetatik. Orduan, bueno, hori, edozein estilo berri bezala, kritikatu egin behar da, eta jazta. Baina, 30. hamarkadan, bigarren generazioa dator, 1929an, naiz eta izan zuten hola puntu gorenena, gero bigarren olatu bat etorri zan, horrelako zerbait, 30. hamarkada da Big Banden urrezko aroa.
eta Big Band horiek abeslariak behar zituzten. Osea, ni más ni menos, ez dago besterik. Hor badago ez, kontraesan moduko bat. Zergatik? Lehen esan duzu, abeslari horiek bandatxo bat zukatela atzean, Bai. oso fondoan nola baita, eta Big Band eta ez ziten ari gara. Hori da, 30 hamarkadan, ja Big Band datoz, bai, eta orkesta handiak eta hori dana, baina baita ere bada, zinea garatzen doalako poliki-poliki, eta mikrofonia ere garatzen doalako poliki-poliki, eske Kuriosa da, teknologiak zer egin ukidun hori da, musikaren hori da, historia. genero hauetan edo estilo hontan konkretuki mikrofonoak nola garatu zian, 100% datorkio musikari. Batera doaz. Bai. Zenbat eta gaitasun tekniko handiagoa euki, musika gaitasuna ere handiagoa da. Eragin zuen musikaren industrian eta ondorioz musikaren estiloan. Bai, uste dut zentzu horretan pixka bat. Bai. Night and Entzuten egian, da Bing Crosby dela ezagunena, nik uste, garaiontakoa. Eta ez nahaztu, Crosby, Stills, Nash and Young taldearekin, pixkate Kaliforniako kostako musikan oso ezaguna izan zen taldea, baina 40 urteko aldea gango da, asko. Bale. Hemen gaude 30ko hamarkadan. Ez dut buruan, Crosby, Stills and Nasheko Crosby, noiz jaiotzen da, baina 40ko hamarkadan jaioko da. Oraindik ez da jaio momentu honetan, gerora igual oso ezagun izan den Crosby. Batez ere formazio horretan Crosby, Stills and Nash pixkat de Mamasan de Papas eta Gironetan, Kaliforniako, And Young. And Young, bai, bueno, asirantzian Crosby, Stills and Nash, eta gero And Young, hor bai, Neil Youngekin, baina ez dira Crosby bera, ez dute loturarik nik dakidan ez behintzat, adine diferentziarekin aita seme izan zitezken, baina ez dira. Bale. Hauek dira ahots baritonoak, maskulinoagoak, baritonoaren ahotsa da grabearen eta agudoaren artean dagoen ahots ederrori, ze baditu agudo batzuk ez dienak bat ere estridenteak eta grabe oso potenteak ditu. Neretzat pertsonalki baritono ahotsa da, gehien gustatzen zaitena gizonetan. Baina, bai, jazta, oso batzu gaia da. Baina, bueno, kontua da baita ere, garrantzitsua da kasu honetan guapoak izatea. Ze Hollywood. Guapoak ze Hollywood. Uste horrekin dana esan detela, ez? Abeslari hauen inguruan ez da soilik euren abesteko gaitasuna edo musika, baita ere daude produktu pila bat. Merchandising. Ui, Durango gazokan bezala. Hoi da, bai. Ez dizute diskoa bakarrik salduko, bizik eta hilantzako argizaria, metxeroa, ez dakitzer. Edo hori bai, eta diskorik ez, hori ere gertatzen da. Bai, hori baita ere. Durango gazokan gertatu da, arropa dendetan diskoak topatu behar izatea. Pues mira, mertxana horrutiago da. Zapla! Bai, baina nik txiste horiek eratzen dira mentideroetan, eta gero ekartzen dituzu autoretzari referentziarik egin gabe, ez delako, ez lapurretagatik, baizik eta autorea pakean usteagatik, baina txiste honak dira eta zuk zurera ekartzazu. Bai, besterik gabe, bai, arropa den da guapoak, Durango gazoka... Bale, ez izgatuko da. Oin baua, baina joko epikatzea gaitu kasik. Beraz, ez du bezera asmatu, iraganetik badator mertxanerako joera. Bai, iraganetik, da nik uste hemen hasitzala guztia, edo behintzat eskala hontan, zineko izar edo pop izar batek ez eukitza bakarrik bere musika salgai, bizik eta bere pertsona eta bere irudia salgai, edo zein puntutan, edo zein produktutan jarri daitekena, eta por un precio módico, esaten dena, o por un módico precio, barkatu, saldu daitekena. Orduan, pues bueno, garrantzitsuenak, esango izkizuet izen batzuk. Gene Austin, Nick Lucas, Russ Columbo, Johnny Marvin, Rudy Valley, nik hau ezagutzen nun, baina beste gauza batzungatik, eta Bing Crosby entzun deguna. Aldegu berriro jarri nahi tande, Inigo, mesedez? Bai, ez esango nuke. Lortzen dudan, orentxe bilatzeko dut. Bueno, bestela, bilatzen duzun bitartean esango izuet zertan fijatu. Fijatu zaitezte, Bing Crosbyren ahotsak, lehen entzun degunarekin konparatuz, gorputz gehiago daukala, teknikoki grabazioa asko zobea dela, zeia pasatu dira 15 bat urte, eta orkestaren musika askoz ere konplexuagoa dela. Osea, askoz ere zailagoa da, jotzeko. Night and day, you are
are the one. Only you beneath the moon and under the sun. Whether near to me or far, no matter, darling, where you are, I think of you night and day, day and night. Why is it so? Da, zetazko hautsa, Osa, dejoa leun, ez du inoiz eten airea superrondo. Osa, kriston kontrola dago hemen, Osa, bai afinazioarena, vibratoarena, entonazioarena, volumena, kendu, jarri, dana arnaz baten, Osa, hori dana indezak esaldi baten arnaz batekin. Ez da, nahi flipante irutzez. Osa, oso zaila, osa, abeslari bezala teknikoki benetan zaila da. Edo nork, osa, abesten saiatu den edo nork jakin dezake hau, baina, bueno. Bing Crosby hau da goiunetzako espezifikoki eta croonerrentzat, osea crooner guztiak espezifikoki guztiek daukate euren gabonetako albuma edo albumak. Eta Bing Crosby precisamente ezaguna da eta esango nuke Spotify entopatuz gero dala bere top 1 abestia dala White Christmas edo ez dakiz zer Christmas. Danak. Hau da White Christmas. Bere post abesti entzunenen artean, daude White Christmas 1957ko bertsioa, Here Comes Santa Claus, hau ere urte hartakoa, eta gero egindako beste edizio bat, recopilatorioak, bai, White Christmas with V of BTS. Bai, hortxe. Bai, oier nahi raro eritu zitzaiten baita, BTS... K-pop da, baina, bueno, berdin dio. Entzuna duzu, Ez. Jarriko izu. Inigo, ez da. Bai, bueno. Ja, mezua bialduta zegoen. En fin, guazen ja berrogeiko hamarkadaren bukaera, 50ko hamarkadara, eta orain ja badator sexapilaren garrantzia. Ze gizon hauek oso guapoak zian, baina zian galan formalak. Eta danok dakigu oso ondo hori zela nahikoa Hollywooden arrakasta ukitzeko, eta behar dezula italo-amerikar sexy bat, benetan pelikulak arrakasta ukitzeko, eta hemen dator Frank Sinatra. Frank Sinatra 50ko hamarkadan, da bera eta gero beste danak. Naiz eta kontemporaneo asko euki, eta benetan esatizuet pila badaudela, izarra, garaiontan, urrezko garaiontan, da Frank Sinatra. Begi urdin horiek, traje hori, hasieran entzun dugun hori dana, bere inguruan dago horrelako halo bat, horrelako, baita da pertsonaiaren sorrera hori zen marketing dagoen gizon horren atzean, eta kasu hontan, da sexapil puroa. Talentu izugarri dauka eta kriston hau txauka, bai, zalentzari gabe, ez dago zalentzan jartzen hori, inondik inora. Baina sexapil, boro. Baina besteekin diferentziatzen duna, ez da precisamente ahots, ez dauka ahots bereziagoa, Bing Crosbyk baino, baina erakargarriagoa da, eta jazta, hori da, eta Dean Martin ere ikusten baldin badezu, baita ere erakargarriagoa da besteak baino. Pues bueno, pues hori, pues ze mundu, pues hau. Esan da zerbait betidanik gertatu dena, eta kasu hontan izan zen oso azpimarragarria eta benetan hori bilatzen zala. Kuriosa, ze Sinatraren argazki zarrak bilatzerako honetan, pixkate berea burura ekartzeko, mikrofono bat dagoen argazki asko daude, eta kondensadoreko mikrofonoak dira, diafragma hondikoak, gaur egun estudioetan erabiltzen diren tankerakoak, eta etengabe agertzen dira, horrelako argazkiak. Antipopa edo, hau entzulei azaltzeko, kondensadoreko mikrofonoak diafragma hondia du, eta diafragmen arteko distantzia horren, movida teknikoengatik oso errez egiten da putz haizeak mugitzen du diafragma hori, eta zarate egiten dut, orduan, ahotsaren haizea estaltzeko, tela harin bat jartzen da, olako membranatxo bat, ahotsaren uinak pasa bai, baina haizea ez pasatzeko. Bueno, 40ko hamarkadako antipopap edo horrelakoak, nahiko xeleberak dira ematen dute, argitxo iratxoaren kriseilua. Baina bai, hor agertzen da, Maialenek aipatu duen
ezaugarri tekniko horrekin lotuta bere mikrofonodun argazki guztiak, ez direla gutxi, mikrofono oso presente dago bere argazki zahar horietan bai. Bai. Oain entzuten nahi gana da Frank Sinatra crooner papelean eguneko egun, 1946an, bere lehenengo diska. You intoxicate my soul with your eyes. Though I'm certain that this heart of mine hasn't a ghost of a chance in this crazy romance. Pues irribarri atatzez, Ez que super polita, super ondo abesten du gizon honek. Baina, hain naturala, ez dago ediziorik ez dago ezer da, bere ahotsa eta jazta, gordina. Orain, hain modan dauden, edo, badaukagu joera bat, ez? Ustut, hemen batzuk behintzat, viniloarekiko joera, berreskuratu den viniloa, eta Durango kazokak ere akutsi du, euskal musikaren industrian ere viniloak pixu asko hartu duela, zedea baino beste balio bat edo egokitzen zaiolako, hauek oso viniloan entzuteko diskoak dira, etxean jarri horre platuaren gainean, eta bai. Hombre, baietz. Hau da, euria kanpoan, eta gotza, eta izea, igandean bezala. Igandeko eguna, igandea. Hartzen zu manta bat, esertzeza sofan, pizten dezu argia suabe, edo lanparatxo bat, jartzen dezu hori, eta jazta. Tarratzaldia pasatzera. Niretzat, bintzat, nire plana. Halko banu, hori ingo nuke, baina... Disko maitzen altxegen aldatzera, baina hortara. Bueno, vale, pues altxatuko naiz, baina berdin dit. Nahiko maiz dena esan behar balin bada, diskoaren alde bakoitzak ez doin beste irauten, Baina, sakrifizio hori nezakegu Frank Sinatraren gatik. Eta bitartean infusio bat prestatu, edo inciensoa bukatu da, eta igual beste inciensoa jarri nahi duzu, pixkat dena giro horretan. Pak kompletoa. Nik inciensoa ez zai gustatzen, baina kandelaren bat bai. Hobeto. Bai, eske, ke usai, bueno, da igual. Frank Sinatra, naiz eta crooner bezala izan, berak ez du bere burua inoiz konsideratu crooner bezala, ze bera big banda abeslaria izan da batez ere. Orduan, goazen entzutera, inigo ez dakit deskargatu dezun, 8. audioa, bai? Hau da, bai, entzungo dugu konparazio bat, Bing Crosby eta Sinatraren artean. Jarri ezakezu hasieratik konparazioa ganora zentzuteko, mesedez. Oida. And I suddenly turn and see your fabulous face. I get no kick from champagne. Marka jazu, That I get a kick out of you. Some like Edoin Sinatra dator. Fighting vainly the old ennui, and I suddenly turn and see your fabulous face. I get no kick from champagne. Mere alcohol doesn't thrill me at all. So tell me, why should it be true? Gorkak dio, aurrekoakin gelitzen naiz. Bai, Bing Crosby. Bing Crosby gustatu zaio gehiago, nahi ez. Iruditzen zait pixkat kursia. Pertsonalki. Bai, baina bandaren pulsoa pixka bat dantzagarri bezala da, ez? Ez nago ados. Nik uste Gorkari sentsazio eman diola, hemen bada walking bat oso markatua. Bai, klaro, baina hor dago, onta jo nahi nun. I get no kick from champagne. Mere alcohol doesn't thrill me at all. Esan nahi nuena da, strumina, da gitarrak jazzean normalean egiten duen beltzezko mugimendu hau, 2 eta 4 zentuatuz, 2. beltza eta 4. beltza fuertago joz, eta strumina da hori
mugimendu hau eskuaren, besterik gabe. Esan nahi nuena da honekin, nola Frank Sinatrak crooner izateari utzi zion poliki-poliki, eta Big Band abeslari bilakatu zen, pues, esaldi ritmikoagoak egiten, asko swingatzen du, de hecho, izan daiteke igual Big Band abeslari honenetakoa, desde luego, kanonikoa, hori ziur, gerokoek beregandik ikasi dute, hori ziur. Eta naiz eta badituen crooner momentuak leun abesten, ez da zerbait konstantea Bing Crosbyrekin gertatzen den bezala. Bing Crosbyk ez du swingatzen, ia inoiz. Ordea, Sinatrak, bai. Eta hor dago diferentzia handiena. Eta baita ere, arregloa bera entzuten baldin badegu, Bing Crosbyrena, de hecho, ritmo latino bat. Eta ordean Sinatrarena swing puro bat, Big Band estiloan, eta jazta. Ez da bosa, baina bosaren pulsoa pixa badu ez? Bai, daula bosa amerikanizatu bat. Bai, baita ere garaia bada, komentatu nizuena nola 60ko hamarkadan igo zan asunto eta Brasiletik, eta bai, más o menos garaiantzeko kodia bi hauek. Bai. Ba hoxe, emakumezko croonerrak, badaude, ez da gizonen asuntoa soilik. Zer gertatzen da, traje beltzarekin harremantzen dugula asko croonerra, eta ez da inbeste emakumeekin. Gertatzen dena da, emakumeen kasuan, bai dela garrantzitsua ahots mota konkretu bat eukitzea. Alto ahotsa konkretuki. Altoa ez da ez soprano, ez mezzo-sopranoa da, pixka bat berago dagoen zerbait. Paradogikoki altoa da, emakumezko ahotsean bajuena. Hori da, eta ez da, horrek ez du esan nahi agudoak ez dituztenik. Ba, dituzte. Gertatzen dena, dituztela agudo ilunak. Gero dago ahotsaren kolorea, baritonoekin gertatzen den bezala. Baritonoek dituzte agudoak, baina dituzte agudo ilunak. Tenoreek ordea dituzte agudo brillanteak. Bueno, pues, altoekin antzeko zerbait pasatzen da. Dituzte oso grabe politak eta oso sendoak, gorputza handiarekin, hori adibidez soprano batek ez dauzkanak, eta ordea altoak... Oso irratia hotxe egokiak izaten dituzte. Bai. Egoten da, emakumezko irrati lokutoren artean, ahotxe tesitura ohikoena altua izaten da. Horrek ez esan nahi, soprano batek ezin duenik irratien ahotxe ederra izan, baina, bai, kolore... Ilunagoak, eta bai. Gorputza handiko ahotsak izaten dira. Pues Billie Holiday, naiz eta Billie Holidayk badukan ahotsa oso nasala, bai esaten da Billie Holidayren inguruan, mikrofonoa erabiltzen hasi zen momentu hortan, hartzen zula mikrofonoa kable kilometrikoarekin, da azte zen jendearen inguruan paseatzen, eta aurpegira besten. Baina, klaro, da hori, zuk aukeratzen duzu publikoko pertsona bat, eta besten diozu berari, baina mikrofonoaren volumenari esker, mundu guztiak jasotzen du efektu hori. Hori bai, mailan dagoen pertsona hori, dago, kikildut. Baina, efektu hori sortzen du. Entzuten nahi gana da, Anita O'Day, pila bat gustatzen zaitela, kristona hotz ederra emakumenek, eta baita ere, Nina Simone, 60 eta 70ko hamarkada garaian, grabatu zitula estandar pila bat, eta erroio hau da maki, crooner erroioa da maki, baina bueno, baita ere izen pila bat daude hemen, baita dakagu Peggy Lee, baita ere dakagu Julie London da, bueno, Hollywoodeko izarra betako bat, Bessie Blossom ere bai, badaude batzuk hortik. Ez da ohikoa, ez da ohikoa emakumezko croonerrak eukitzea, baina hor daude. Eta bestalde, baditugu, baita ere oindik gizonezkoak, baina crooner modernoak, ze egia da croonerren asunto hau, 80ko hamarkadatik aurrera, jeitxizanen pikado, eta ez dira, oso gutxi egon dira, ordundik. Baina daudeula 3 izen, ezagutzen dezute pelikula cuando Harry conoció a Sally, edo cuando Sally conoció a Harry, ez da gindola dan. When Harry met Sally. Ba hori, Harry Connick Jr., abeslariak banda sonora jarri ziola pelikula honi, pues berriro jarrizun crooner mugimendu hau, digamos, mundu popera. Ez denbora askoz, baina bueno, honek ere baduka bere gaunetako diskoa. Mitiko Michael Bublé, gure Kanadako crooner. Ben Shania Twain egin gandu. Oh, Shania Twain. Just like the ones I used to know. Nei izan bat falta zait, eta egian aipatu dezuetan naiz konturatu, baina... Nor? Tony Bennett. Ah, bai, nahi, Tony Bennett. Bakiz pasatzen da Tony Bennettekin, ez da hainbeste croonerra, da gehiago jazz abeslaria. Da, de hecho, esaten zioten
lehen urtean hiltzen, Bai. zuten hiltzenean Azkeneko krunerra. Baliteke, bai. Bai, osea, adinagatik eta garaiagatik, bai. Seguruenik hasieran bai zen krunerragoa, baina egia da jazz abeslari bilakatu zela. Osea, adibidez, niri burura tortze zait Chet Baker ere bai. Bera besteko moduagatik. Gai oso kruner, baina egia jazz giroan sartutako dagoela. Baina ez da krunerra. Bai. Da, eske ez da. Baina Tony Bennett igual bai izan da krunerrago, bai. Eta Sinatrak miresten zuen ere, bai, garaiagatik, baina kontua hori, ez dugu konfunditu behar Big Band abeslaria krunerrarekin. Hor dago eta asuntoa. goxo kantatze horretan... Hor dago diferentzia, baina bueno. Eta Michael Bublé neri hasieran asko gustatu zitzaitena, baina geroian askatu nintzana, pues bueno, ez bai zenpalago segia ite zait, baina dago bat, Seth MacFarlane, dala Padre de Familia telesaian sortzailea. Epa! Abeslaria da, eta hola bukatzeko pues jarri zuet Have You Met Miss Jones, Seth MacFarlaneena, eta nahiko txetxi da hori esan. Bai. Ez dakit entzungo egun, igual ez. Baina bueno, ez da zer pasatzen. Pues un año, neukana kontatzeko. Goiuri, gauza bat, importante. Zure omenez pixka bat, nola gainera pentsatzen dut urrengo astean, zu egongo zehala honen agintean, urrengo astean urtea... Barkatu, urrengo astean ere, bai. Bueno, vale. Ya, vengoz, por fin, divas del pop. Vale, ni bideoz konektatuko nahi zentuten, bai? Zu ere diva del pop zehalako. Bai. Soy una diva del pop. Ez dakit Julenek egin du barre, zerbait superofensiboa esan izan manu bezala, eta zuetan zen iraingarria. Ez jarri duzuen aurpegia ikusi izan balitu jendeak. Ai, ze ondo diva del pop. Bai, ze nola nik nahi zen Grinch eta zu ez, Gabon kutsua jarri berri nion hori, eta hauek Gabonetakoak dira euneko egun da dibak ere bai, egia zen. Ze ondo, ze fozita hon. Ez que azkeneko bi astek gogorra izan zean konpensatu inber nuen. Bai, hori da. Osa, argita garbi. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Entzuleok, bagoaz Gabon giroa dario dagoeneko bigarren kafeari, Maialen Tellabide datorren aster arte. Aio. Julen Goikoetxea ez da noiz arte. Ondo ibili baino etorri, Bai, Goiuri Zizarandia da bihar arte. Eta zuek entzuleok, bihar hemen bigarren kafea, ni dagokionez ez da noiz arte, baina lasai, bueltatuko naiz eta Julen kezkatuta dabilen, ez itzultzeko arriskuarekin. Ez zaretan jarrak libratuko. Zaindu asko informazioaren txanda orain, hemen naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.